neutroia. Hezkuntza ez da neutroa eta horregatik gaude gaur hemen, aztertzeko bereziki ze testuingurutan ematen den. Eta orduan, pedagogia feministaren jardunaldiak dute testuinguruak kokatu, da esan, sistema kapitalista heteropatriarkal eta kolonial honetan nola gertatzen da, eta bereziki hor, gehiago zehaztu, sexu eraikuntza hori nola ematen den eskoletan delako jendartearen ispilu. Eskola hartu behar da bere orokortasunean, kurrikuluma dagoen elementu bat, baina gero ere gainerako elementuak da eskola edo ikastetxeen antolakuntza bera, eta horretan sartzen da espazioa, baina ere antolakuntza erabakiak hartzeko modua ere, nola antolatzen garen eskola dituen langileekin, orduan erantzuten dio ere jendartearen antolaketa bati, eta horretan zelan ibiltzen garen. Eta askotan gainera gertatzen zaigu ikuspegi feminista batetik landu nahi dugunean arreta jartzen dugula eskidetzan eta gehiago kurrikulumean oso ondo dago, baina sujetoa edo ikasleak eta aurrak jartzen ditugu, eta gaur hona ekarri ditugu ere bestelako hausnarketak esaten dutena helduak izan behar garela eraldaketarako motore hori aurre eta ikaslekin batera, baina gugandik hasita, gure praktikak eraldatuz, hor ere gu ere haien nolabait erreferente garelako. Begirada poliedrikoa bereziki eremu ezberdinak ukitzeko. Gaur hemen izango ditugu batzuk, baina egin zaio referentzia kurrikulumari, egin zaio referentzia ere espazioari, hitz egin dugu ere antolaketaz, ez soilik hezkuntza formalari, hezkuntza arautuari, ukiko dugu beste esperientzia bat ondarrun egiten dena, eta da, atetik hezkuntza formala, baina hezkuntza ez formalean ere nola gauzatzen den hau, edo informalean, orduan, poliedrikotasun horretan ere, arautua den horretatik, aisialdia ere, sartuko genuke honetan, eta gero ere, askotan esaten dugu eskidetza, baina ahaztu gabe ere sexu hezkuntza, horri buruz ere aritu gara, eta pixkat, sistema behin kokatuta, eraldaketak ukitu behar duela, ukitu behar ditu gauza asko, eta eskola ez da edukiak, edo eskola ez da zerbait arautua eta formala, gauza asko gehiago da. Azken helburua izan daiteke praktika eraldatzaile horiek ezagutzea eta norberak tokiko errealidadetan aplikatzea. Askotan eta kide batek esan du ere askotan sentitzen zara zure bakardadean egiten zaren hori eskola komunitatearekin eta batzuetan langileekin borrokan arituko bazina bezala, eta praktika hauek ezagutzea, jendea saretzea ona da, azkenean ibilbide hori egiteko oraindik orain, sistemak ez digulako esartzen, sistemak esan nahi dut, hezkuntza berak, hezkuntza ereduak ez daukagu kurrikulumean txertatua eta ez daukagu hezkuntza sisteman estrukturalizatua feminismoa izan behar dela ardazten duen gauza bat. Orduan, jendeak ezagutu eta aplikatzeko aukera izate hori, Gauza askotan aurreratu da, eta nik uste dut egun jendarteak oro har ikasi dugula politikoki zuzenak izaten. Orduan, politikoki zuzenak izate horretan, gauza batzuk ez ditugu onartzen, publikoan esatea edo egitea, baina jarreretan oso gutxi aurreratu dugu. Eta, gainera ikusten ari gara azken aldian ere eta krisi testuingurutan gertatzen da, konflikto gehiago sortzen direla, eta bereziki, heteropatriarkatuari lotuta, orain dela gutxi Gasteizeko eskola batzutan pintadak, eta, badago ideologia bat, gehiago, eskumako ideologia bat indartzen ari dena, gainera krisi egoeran, zabaldu egiten dena, nahiko matxista eta gainera erasokorra, rasista dena, eta hori nolabait ere eskoletan nabaria da. Eta aurreratu duguna da, gazte belaunaldi gehiago dagoela antolatzen dena eta ideologizatzen dena eta kontzientziatuta aurre egiten diona. Borroka feministak eta izan duen ibilbidea jarraiki, nik uste dut belaunaldi gazteagotara heldu dela aurre egite hori, baina jarreretan asko daukago aldatzeko gai. Goizeko giroa nik uste oso ona izan dela, bereziki egon dira 3 hizlari, baina eduki dute anekdotak kontatze hori edo abstraktoagoa den eta sistemari buruz hitz egiten duzun hori lurreratzea eta gainera adibideekin eta nahiko adibide sinpleak eta aldi berean norbera adibide horietan ikusi da,
reflejatua nolabait, eta ironia puntu batekin ere, ez, da deni gertatu zaigun horretatik, eta gero, bueno, agertu diren kezkak badira orduan, denari erantzun behar badiogu, egun puntualak bai, egun puntualetan lanketak bai, edo lanketak ez. Eta ez da, gauzak ez dira ez bai eta ez, gauza, bueno, bere horretan eta osotasunean onartu behar ditugu, eta da bai eta ez, edo, bueno, bai, baina, edo, atera den nik uste dut elementu nagusitako bada, beti pentsatu behar dugula zer egiteko, zertarako, eta ez nola. Eta hori bada, bueno, lehenengo bi hizlariek aipatu duten zerbait, ez? Nola hori eta metodologia oso garrantzitsua da, baina ezin dugu nola egin zertarako, ze helbururi erantzuteko jakin gabe. Eta hor dago koska nolabait.